Gaur egun, milioika pertsonak ihes egiten dute etxetik urtero, megaproiektuen, ingurumen degradazioaren eta klima aldaketaren eraginez. Natura baliabideak neurririk gabeko ustiapenak eragiten du hori nagusiki. Lurraldeak suntxitu egiten dira bertako biztanleen bizitzari erreparatu gabe. Gainera, aurka egiten dutenek, mehatxuak eta indarkeria jasaten dituzte. Sistemak milioika pertsona behartzen ditu beren herrialdeetatik ihes egitera. Eta horrez gain, mugak itxi eta pertsona horien erreskateak oztopatu egiten ditu. Askok ez dute toki segururik topatzen. Milaka lagun desagertzen edo hiltzen dira bidean. Eta ihes egitea lortzen dutenean, ukatu egiten diete asilo eskubidea. Kapitalismoa bizitzak suntxitzen ari da. Eta are indartsuago bihurtzen da eskuin muturraren goraldiarekin. Gorroto diskurtsoak eta migratzaileen eta errefuxatuen kontrako indarkeria areagotu egiten dira. Ekiteko garaia da. Badira toki ekimenak, lurraldeak esplotatzen ez dituztenak, eta hango biztanleak kanporatzen ez dituztenak. Babes ditzagun alternatiba ekofeministak, planetaren eta pertsonak guztien bizitza zaintzen dutenak. Deserrotuak.